Osasun departamentuak buruhotz beroaren aurka kanpaina jarri du abian herritar guztiak tenperatura altuek osasunerako duten arriskoaz sensibilizatzeko. Nafarroak konsultarako organo iraunkor bat izango du aurten haur eta nerabek eragiten dieten politika publikoei buruzko proposamenak egin ditzaten. Hartziko jauregiak 2025ko ekainean irekiko du bere taberna jatetxea eta beste urras bat egingo du turismo erakartzeko eta tokiko garapena sustatzeko. Talentu artistikoa sustatzeko saria jaso du Anesa Guez sortzaile eszenikoak Nafarroko gobernuaren eskutik, duintasun personalaren zerbitzura egindako urraketagatik. Iruñeko udaltzaingoak 60 pertsona inguru suspertzea lortu du 2017tik patrullek dituzten desfibriladore erdi automatikoei esker. Baztango bestetan brigada moreak antolatzeko formakuntza saio eginen dute larunbatean Elizondoan. Herrikaren eguna ospatuko dute asteburu honetan Donezteben. Osasun departamentuak Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuaren bitartez, burua hotz beroaren aurka kanpaina jarri du abian. Temperatura altuen arriskoi buruz sensibilizatzeko eta hoiek herritar guztien osasunean dituzten ondorioi aurre hartzeko. Hortzegunean, ekainaren 5 ospatuko den ingurumenaren mundu egunaren harira, Fernando Domínguez osasun kontseilariak azpimarratu duenez, gero eta lotura nabarmenagoa dago, gure ingurumenaren osasunaren eta giza osasunaren artean, muturreko fenomenoen bidez. Erraterako, gero eta ohikoagoak biziagoak diren bero boladen bidez. Horregatik kanpaina honen helburua da herritarrak sensibilizatzea pertsona guztiei eragin dezaketela temperatura altuek eta gure osasunean eragin dezaketela eta horregatik leloa prebentzio aktiboan, arriskoaren kontzientzia unibertsalean eta zaintza komunitarioaren garrantzian oinarritzen da, azaldu du kontseilariak. Berak nabarmendu duen bezala, gehiegizko temperaturak herritarren osasunean duen eragina murrizteko 2024az geroztik Nafarroan temperatura altuek osasunean eragin dituzten ondorio prebenitzeko plan batekin kontatzen du. 2024ko plan horren txostenaren arabera, iaz beroari lotutako 82 patologi kasu jakinarazi ziren, 54 gizon eta 38 emakumetan, aurreko urtean baino 6% gutxiago. Egiten ari ziren jardueraren arabera kasuen 18% lan jardueran gertatu ziren 36,5 jarduera ludikoetan, esaterako igerilekuan egotean, paseatzean, eguzki hartzean temperatura altuak ziren ordutan eta paratzean lanak egiten ari zirelikan. 13,5 ariketa fisiko bizia egiten zuten aire zabalean temperatura altuekin eta 11,11 barrualdean aireztapen desegokiarekin zeuden pertsonak ziren. Nafarroak organo aholku emaile iraunkor bat izango du aurtendik aintzinera. Haurrek eta nerabeek eragiten dieten politika publikoi buruzko proposamenak egin eta iritzia eman dezaten. Nafarroko haur eta nerabeen kontseiluaren sorrera, funtzioak eta osaera arautzen dituen foru dekretua onartu du foru gobernuak eta Nafarroko kontseilura igorriko da, nahi eta ezko irizpena eman dezan. Azpimarratzeko da Nafarroko haur eta nerabeen partaidetzarako udal organoen eta ikastetxeen topaketen eta tailerren partaidetza prozesu baten bidez egin dela non 9 eta 15 urte bitarteko 152 adingabek parte hartu duten. Kontseiluaren eginkizunen artean honako hauek nabarmentzen dira. Administrazioei proposamenak egitea, haur eta nerabeen eta foru administrazioaren arteko komunikazio kanal gisa jardutea. Haurrei eta nerabei eragiten dieten lege, plan, estrategia eta zerbitzuei buruzko konsultetan parte hartzea eta haien interesak eta ikuspuntuak ordezkatzea, berdintasuna eta diskriminaziorik eza bezalako balioak sustatuz. Gutxienez 10 eta gehienez 22 haur eta nerabe egongo dira, izendapena egiten den unean 8 eta 17 urte bitartekoak. Generoen parekotasuna ziurtatuko da, desgaitasuna duten pertsonak sartuko dira, eta ordezkaritza orekatua izango da, bai adinaren arabera, bai jatorriaren arabera, landa eta hiri inguruneetan. Nafarroak haur eta nerabeen 11 parte hartze organo ditu gaur egun Barañain, Beriain,
Castejon, Ziuntrónigo, Falces, Uarte, Mendabia, Orkoien, Biana eta Zizur nagusian. Organo politiko hiekin udalek ahotsa ematen diete aurrei eta nerabei eta espazio bat ematen diete modu antolatuan lan egiteko, zuzenean eragiten dieten udalerriko gaietan eragina duten ekimenetan. Lurralde Koheziorako Departamentuak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bitartez Artzi Jauregiko taberna jatetxearen zerbitzu esleitu du. 2028ko abenduaren 31 arte. Hosteleria Olloki 2021 enpresak egin du esleipena, hilean 972 euroko balioarekin, eta 2025ko ekainean gauzatuko da. Zerbitzuri Artziko Cabo de Armeria Jauregira iritsiko da Nafarroko Gobernuko Lurralde Koheziorako Departamentuak despopulazioaren aurkako politiken eta erronka demografikoaren esparruan egindako birgaitzaren ondoren. Gerezi Garaia Etxaurin, Ane Sagüesek bere herritarretako batek zeinaren sorkuntza esparrua antzerkiaren dimensio osoa baita. 2025ko talentua artistikoa sustatzeko saria jaso du Nafarroko lehendakariaren eskutik. Txalotik haratago zure lanak errespetu handia iradokitzen dit esan du. Txibite presidenteak Sagüesen lanaren tonua eta mamia azaldu ditu bere hitzaldian, disruptiboa, apurtzailea, azalaratzailea, kontzientea, urratzailea alternatiboa. Txibitek ibilbidea hasi berri eta ausartaren balioa azpimarratu du. Antzerki adierazpen artistikorako bitarteko gisa erabiltzeaz gain, identitateari, irudiaren diktadurari, gorputzen aurkako indarkeriari edo aleginaren kulturari buruzko salaketa gisa ulertzen baitu. Inguratzen zaituen munduarekiko konpromiso zintzoa azpimarratu du Txibitek. Zure lanetik asko interesatzen zait alderdi artistikoa, berritzailea eta freskoa delako, baina batez ere oso ozen entzuten dut mezuaren zatia, zure ahots personala. Jarrera politiko nabarmena eta zalantzari gabea. Txalotik haratago, zure lanak errespetu handia iradokitzen dit, komunikazioaren gizartean norberaren ideiak adieraztea adore ekintza bat baita amaitu du esaten. Arte eszenikoetan aritzen den famili baten alaba da eta arreba, Ane Sagües aktorea hasi zen 14 urterekin Atticus konpainian 2016 eta 2020 artean Nafarroko Gobernuaren beka bat jaso zuen antzerki laborategian trebatzeko. 2022an Las Nenas Teatro konpainiak sortu zuen Nafarrotik lengoaia eszeniko berriak sortzen dituen kolektiboa, bere lehen lanak Ramos y Ramos arte gaztearen topaketako lehen saria irabazi zuen. Tordiz, 2024koa Sagüesek parte hartzen duen taldearen pieza berriena da, nortasunari, gorputzari, irudiaren diktadurari eta norberaren eta besten itxaropenei buruzko hausnarketa. Sarirako proposamenean epaimahaiak nabarmentzen zuen Ane Sagüesen hizkuntza abangoardisten eta garaikiden aldeko apustua, gai konprometituei dei egiten dien praktika artistikoa sustatzen duen gazteen belaunaldian. Sariaren oinarrien arabera, sarituak 10.000 euroko laguntza jasoko du kultur zuzendaritza nagusiaren eta Bianako Printzia erakundearen programa propion parte izango den proiektu artistiko bat ekoizteko. Iruñako udaltzaingoaren patrullek 2017tik dituzten desfibriladore erdi automatikoen 180 erabilerari esker 60 pertsona inguru bihotz biriketako geldialdian zeuden hartatuen 130 baino gehiago osasun zentro batera eraman ahal izan dira pulsoarekin. Laguntza zerbitzu horiek baliagarriak izan zaizkio Iruñako udaltzaingoari aste honetan Valladoliden egiten ari den tokiko segurtasun topaketa nazionalean. Ematen den udaltzaingoen jardunbide egokien saria jasotzeko. Gaur egun Iruñeko udaltzaingoak 15 desfibrilladore erdi automatiko ditu. Hoietako 12 mugikorrak dira eta hirian modu estrategikoan banatutako patrulla ibilgailuetan daude. Gainerako 3 taldeak polizi bulegoetan eta udaletxean daude finkatuta eta udal eraikin hoietako langilei ere eta gertuko bide publikoaren inguruari ematen diete zerbitzua.
2014an Iruñako udaltzaingoak agenteak desfibrilladore erdi automatikoak erabiltzen trebatzen hasi zen. Hasierako eta aldizkako prestakuntza ikastaroekin nora erabiltzen diren, haien funtzioak, ezaugarriak eta protokoloak ezagutzeko. 2017an lehen 2 desfibriladoreak sartu ziren zerbitzuan. Urte horretan bertan udaltzainek lehen aldiz pertsona bat desfibrilladore batekin arrakastaz suspertzea lortu zuten. Desfibrilladoreak ikuspen handiko babes maleta eramangarria baten daude. Maletak material gehigarria du, hala nola, pediatriko egokigailua, arropa mozteko guraitzeak, aireztatzeko maskara, urratzaileak, babes materiala. Talde guztiak eredu berekoak dira eta horrek erraztu egiten du Iruñako udaltzainen prestakuntza eta erabilera unibertsala. Baztango berdintasun eta gizarte zerbitzuek herriko bestetan brigada moreak antolatzeko formakuntza saioa emanen dute Arizkunenean ekainaren 7an larunbatean goizeko 11etan. Besta komisioetako kidei eta brigada morei zuzendutako saioa izanen da, eta kasu praktikoen gainean lan eginen dute. Parte hartzeko izenamean behar da 613-003-634 edo 689-035-078 telefonoetan. Edota gizarte zerbitzua abildua baztan.eus eta berdintasuna baztan.eus helbideetan. Hortziralean eta larunbatean ospatuko dute Donesteben 7. errekaren eguna. 2 egunetarako egitarau zabala prestatu dute antolatzaileek. Ekainaren 6an hortziralean hasiko da egitaraua 5 eta 4 aurre benjaminak eta benjaminak eskubaloian arituko dira kiroldegian. Ondotik merienda banatuko diete. Gaueko 10etan berriz mus txapelketa eginen dute plazan paratutako karpan. Irabazleentzat 300 euroko saria eta txapelak izanen dira eta bigarrentzat 100 euro. Bikote bakoitzak 10 euro ordaindu beharko ditu parte hartzeko. Biharamunean larun batean kirola izanen da eguneko protagonista eta egun osoko egitarau zabala izanen dute. 9 eta 4 hasita gazteen eskubaloi partida jokatuko dira kiroldegian. 9 eta 4 alebin neskak eta mutilak ariko dira, 10 infantil mutilak, 11 laurden gutxitan infantil neskak eta 11 aterritan kadete eta infantil neskak. 12 eta 4 judo ikasleen saioa izanen da eta ondotik 11etakoa banatuko diete goizean parte hartu duten kirolari denei. Arratsaldean ere eskubaloia izanen da protagonista. 4 eta 4 juvenilek eta kadete mutilek jokatuko dute partida. 5 eta 4 senior neskek eta jokalari hoiek elkarren arteko partida jokatuko dute eta 6 eta 4 senior mutilek jokalari hoien kontra. Atxeden aldian erreka dantza taldeak emanaldia ginen du. Partida bukatzean zozketak eginen dira. Gainera, Nafarroko herri arteko pilota txapelketako handien jardunaldia jokatuko da Donestebeko eta Tarrabiako pilotariek frontoian asteburuan. Arratsean kirola alde batera utzi eta besta giro izanen da. 9 herri afaria ginen dute plazan eta eguna bukatzeko trikidantzekin erromeria izanen da eta ondotik DJ ariko da. Afarirako 280 txartel paratuko dituzte eskuragarri, baina denak segidan agortu ziren. Errekak antolatu du asteburuko egitarau udalarekin eta gazte burrunbarekin batera.